Bueno, ba orain argiako kiden txanda izango da. Iraitz Agirre eta Lander Arbilaitz izango ditugu gure artean. Lander argiako kazetaria da eta kazetaritza munduan, bai paperean zein interneten, oso ezaguna. Esparru horretan sari desberdinak irabazi ditu, Lekeitioko zin eta bideo bilerako dokumental amaterren lehen saria, Estoniako Errusiarri buruzko dokumentalagatik, kazetari gaztearen Ricardo Arregi saria eta Ricardo Arregi kazetaritza sarietan baita ere epaimaiaren aipamen berezia. Horretaz gain, 2011an Twitter euskaratzeko kanpaina arrakastatzu ere abiatu zuen eta hainbat herri mugimendetako kidea ere bada, besteak beste Donostiko Piratak. Iraitz Agirre berriz, jendarte eta kultura antropologian lizentziatua da gaur egun eta gaur egun argiako komunitate arduraduna. Jendarte gaiek mugituta, eremu horretan egina ditu bi gradu ondoko, Master of Arts in Euroculture, nazioarteko masterra Deustuko Unibertsitatean, eta gizon eta emakumeen berdintasunereko masterra Euskal Herriko Unibertsitatean. Euskalgintzatik sortutako hainbat elkartetan lan egin du, besteak beste, Arrasate Euskaldun Dezagun, eta Garaion Egitasmoan. Debagoiena eskualdeko Bagara Herrigintzako kooperatibako kide bezala, egitasmo ugaritan parte hartu du. Prozesu komunitarioak dinamizatu eta autoeraketaren ideiatik proiektu eraldatzaileak sustatzeko teknikari lanetan. UESI fakultateko lanki ikertegian ere aritua da eta mugimendu feministako kide ere bada. Lander eta Iraitzek herrigintzatik argia indartzeragoaz izenburuko hitzaldia eskainiko digute. Badakigu primizia baren bat kontatuko digutela, beraz, adi-adi entzun diezaiegu. Egunon danoi. Bueno, gaurko prestatu dugun hitzartze honetan proposamen bat aurkeztu nahi dugula, ez da aurreratu dago, Elik. Azken urteotan argian egin dugun ibilbidean mugarri bat izatia espero duguna edo la planteatu nahi duguna. Egok ikusi dugu Euskara Bildua jardunaldietan aurkeztia, aurrerapen gisa bertan emutia, nun etxian baino beto, ez da? Eskerrik asko antolatzaileei beste urte batez bosgarren edizio honetan ere argia gonbidatziagatik. Bueno, esan bezala, Lander Arbelaitz Metxelena, eta Iraitz Agirre Aranguren gara, gaurkoan argia lantaldeko ordezkari bezala edo gatozenak, ezta? Komunikazio emozionalaz eta gizartea mugiaraztea sortaz gabiltz gaurkoan, eta gu, komunikabide garen nenean, komunikazio esparruan gabiltzan, emozionalki baino, ez egite emozioetatik bagabiltza ere, ez egiten ditugun proposamenak hortik abiatu eta bultzatu nahi ditugulako, eta gizartea mugiaraztea, baina handi batean komunikabide garen enean hori egin egiten dugulako, baina hortan ere sakondu nahi dugulako, ez da? Herrigintzatik argia indartzeragoaz jarri diogu izenburua gaurko aurkezpenari eta behar bada horrela hitzak banan-banan hartuta potoloxa marrak eman dezakete hitzek, baina egia da, pixkat guk aurra azaldu nahi ditugun zenbait idea edo azaltzen barne biltzen dituela izenburu honek eta horretarako aitzakia ematen zigula. Hordan, saiatuko gara datozen ordu berdi, datorren ordu berdi honetan, puntoie poliki-poliki edo alik eta argien aurkezten. Ikusten duzuen bezala, post-itetara ekarri dugu asuntoa, askotan hitz handiak erabilio ditugu eta saiatzen gara eta sartzen gara definizioetan da deskribapenetan, baina kontzeptu garbi batzuekin behintzat gaurko proposamena zertan ezaugarritzen den, ea, argi gelditzea lortzen dugun, ez da? Bueno, herrigintzatik, diogu, herrigintzatik eta komunitatetik egin nahi dugula edo egiten dugula proposamen hau. Horko okatzen dela, argia indartzeko gure proposamena. Herrigintzatik, herria, jendea, elkarrera ginean dabiltzen pertsonak, herri mugimenduak, eragileak, jendarte antolatua. Eta herrigintzatik, Euskal Herria. Argiak, besteak beste, lurraldetasuna ere ematen diolako gure hizkuntzari. Nola egin nahi dugun ere, azaltzen laguntzen digu herrigintzak. Nola, jardutea, hori azpimarratuta, gintzan, aritzea, saiatzea, ausartzea, ideietatik praktikarako bide eta zirrikitu guztiak arakatzen saiatzea. Eta antzerako klabetan dabiltzan eragile eta pertsonekin elkarri gurtzian eta elkarlanean saiatuz horretan pausuak ematea. Ekonomiako eta gizarteko klasetanea ikasi edo irakatsi ziguten munduan bi logika dudela, ez da? Merkatuaren logika eta estatuaren logika. Horrela ulertzen dela mundua. Baina herri honetan eta Euskal Herrian oso garbi daukagu, hirugarren bat gutxienez badagoela, ez da? Herrigintzarena deitu diezaiokegu, jendarte antolatuarena, auzolanarena, hitz hamaika hitz erabili ditugu, bizkat hirugarren esparru hori edo azaltzeko edo definitzeko. Gu hor kokatzen gara,
eta hortik gatozelako, ez? Azkenean Euskal Herrian ezagutzen ditugun 11 referente gizarte ekimenetik sortu dira, logika horretatik sortu dira, horretatik eratu dira, garatu dira eta gorpuztu dira. Eta guk argiatik ere horretan sinisten jarraitzen dugu, ez? Argia bera ere horren adibide bada eta uste dugu gaur egun ere koordenada berriak edo markoa berriak izan arren koordenado horietan sakontzen jarraitu behar dugula. Izan ere, Euskal Herrian, beste 11 lekuetan bezala, garaian garaiko beharrizan sozial, kultural eta politikoei erantzun kolektiboak emateko beharretik sortu ziren ekimen edo egitasmo garrantzitsuenak. Eta azpimarratze aldera Euskal Gintzan asko aipatu daitezke, ez da? Horren adibide izan daitezke ikastolak, gaztetxeak, ekonomia sozialeko enpresak, herri eragileen saretzeak eta mugimenduak, bueno, pixkat, jendarte egitura oso trenkoak sortu ditugu Euskal Herrian. Argia esan bezala horren adibidea da, kutsu erreligiosoko aldizkaria zena hartu, eta 70. hamarkadan ondo dakizuen bezala, belaunaldi gazte batek, gazte herrigintza terminoetan edo birsortu zuen aldizkaria, ez da? Eta herrigintzan genion, gintza hori zer den ere oso ondo, oso ondo baliatu zutelako, ezta? Ez bakarrik aldizkari bat posible egiten, baita aldizkari hori posible egiteko Euskal Herriko 11 herritan mailak jartzen, 1000 pertsonantzako herri bazkariak antolatzen, hau da, jendartea aktibatzen, jendartea mugiarazten, eta hortik proiektua argia bera sustatzen eta babesten, ezta? Eta hortuz geroztik, garaian garaiko erronketara, erronkek eta olatuen aurrean surfeatzen jakindu argiak. Proiektuaren alde, dirua jarri zuten eta jartzen duten jendeari babesari esker utzi die argiak, azken hamarkadatan komunikabidean testu inguruan sortu diren erronkei. Besteak beste, eta azken hamarkadatako ibilbidean puntutxo batzuk edo itxu batzuk aipatzearen, esango genuke, edabide elebidunen agerpenaren aurrean adibidez mantentzea lortu zuela argiak, egunkaria sortu eta ostean ere lantaldea berregituratu eta berrindartzeko indarra eta aukera izan zuela, eta besteak beste interneten aroan ere, hor ere berakada bat barik, jauzi bat emateko aukera ezin hobea izan duela argiak eta jauzi hori egiten jakin duela. Eta orain diogu eta izenburura bueltatuz, gure helburua dela argia indartzea, ez? Pixkate hori dela gure apustua, lehen pertsonan, pluralean eta erronka bezala diogu, ez da, enbido bezala edo hor dago hori botatzen diogula gure buruari, argia indartzea. Indartzea, uste dugulako, momentu honetan jende asko dagoela, eragile asko dagoela eta pertsona asko egon daitezkela, gurea bezalako proiektu bat babestu eta bultzatzeko prest. Eta noski, gure komunikazio proiektuaren parte gero eta gehiago izan, orduan eta indartsuago izango garelako komunikabide bezala. Gure edukiak zabaltzeko ere aukera emango digulako. Herrigintza klabetan indartzea baita. Guk geuk ere herrigintzako eragile bezala ikusten dugulako gure burua. Edabide euskaltzaletzat, feministatzat, ekologistatzat, ekonomia sozialean oinarritzen den enpresa izanik, laster 100 urte beteko dituen proiektu baten oinordeko sentitzen gara. Ikuspegi horietatik, eta beste 11 eta 12 ikuspegietatik indartu nahi dugu argia, eta argia indartuz jendeari ere informazio hori indartsuago helaraztea. Hori ere uste dugu badela jendartean eragitea eta jendartea indartzea. Baina indartzeak ere ekonomikoki egonkorrago izatea esan nahi du. Gerta daitezkeen golpeen aurrean erantzuteko gaitasuna izatea. Adibidez, aurten garratu zaigun bezala, mozalegearen aplikazioaren zigorra jarri nahi digutez, eta horren aurrean ere indartsuago izatea garrantzitsua da, ekonomikoki indartsuago izatea horrelako enbaten aurrean aurre egiteko. Edo bateko edo besteko diru ekarpenei ere gutxiago jaso ezkero, alik eta indartsuago onargia orduan eta hobeto erantzungo die gora bera hauei. Horri, beste termino batzuetan erresilientzia deitzen zaio, ez da? Erresilientzia da azkenean edozein aldaketaren aurrean bere onera itzultzeko dagoen gaitasuna. Eta esan bezala argiak hori erakutsi du eta hortan sakontzen jarraitu beharko genuke. Erresilientzia hori bertatik bertarako jokalekuak indartzetik pasatzen dela ulertzen dugu, ekonomia sustraitu eta sozialaren aldeko apostua egitetik, komunitate sareak ehuntzetik, kideen protagonismoa eta parte hartzea sustatzetik. Elkartasun ehundurak elikatuz eta batez ere, eta hau azpimarratzen dugu, teoriatik praktikarako jauziak ematen saiatzen. Ez da, esatea barik egitea edo hortetan saiatzea, uste dugu dela bentan eraldaketarako giltza nagusia.
biharko mundua gaur jokatzen dugula uste dugu, eta horregatik, gaurtik hasi nahi dugu, jendarte, hobe baten koordenadak marrazten dizkiguten praktika eta balioak gure egiten. Egia esan, aspalditik hasia gaude edo saiatzen gabiltza horretan, ez da? Eta horretan sakontzea da gakoa. Erronka komunitarioei, erantzun, kolektiboak ematea izan daitezke giltzarria, eta lehen peruk aipatzen zuen bezala, ba, moduei garrantzia ematea eta txikitik eragitea. Gizarte gisa, denbora daramagu informazioa hedabide handien eta beren enpresen esku uzten, eta astu dugu komunikazioa demokratizatzea, hau da, herritarrei bueltatzea, justizia sozial kontua dela, informazioa eta komunikazioa giza eskubideak ere badirelako. Ez dago demokraziarik egoki informatutako herritarri gabe, eta hauek ez baldin badaukate edabideetan beren eztabaidak eta kezkak planteatzeko aukerarik. Hau, hitz hauek Pascual Serrano kazetariarenak dira, Medios Demokratikos liburuko pasarte bat da, eta nik uste ondo kokatzen dula pixkat, noizean behin aztutzen zaigun egoera bat. Telebista, irrati eta egunkari gehienak, barne biltzen dituen edabideen panorama pribatuak, negozio edo interes politikotik kanpo gelditzen diren gaiak, panorama mediatikotik kanpo uzten ditu gaur egun, eta Euskal Herrian, editorial handiek, frankismoan finkatutako hainbat familiak, Silvio Berlusconik edo multinazional italiarrek kontrolatzen dute hemengo edabideen panorama den gehiengoa, salbuespenak salbuespen. Horren aurrean, ez dira gutxi, edo ez gera gutxi, uste degunok pluralismoa eta aniztasuna edabideen artean, erabat bermatuta egon beharko lukela legeria egoki batekin, ez dadin gertatu gehiegizko zentralizaziorik edo oso esku gutxiren, oso jende gutxik eukitzea hemen konsumitzen den informazio guztia. Egoera hori dala jakitun, esparru honetan lanean ari den edabidea da argia, jabetzatik bertatik ezberdina, komunidade batek eusten duelako edabide hau, hemen ikusten eta atzerritarrak kaskoetan ari zatela entzuten, eta igual argia da karpetan daukazuen aldizkari hori. Eta, bueno, langileak gu geu enpresaren jabe garela eta komunidadeak eusten duela proiektu hau, ez? Ez dago inungo ez banku, ez multinazional, ez arderdi politikorik honen atzean. Gu geuk erabakitzen dugu hildoa, eta gu geuk erabakitzen dugu zer egin nahi degun, eta inkluso barne mailan ba, egitura horizontal bat bakagu jarrita, erabakiak denon arten saiatzeko hartzen, eta soldatak berdinekin, eta bar. Argia komunidadeak eusten duela, esatea ez da esloganuntza, funtsean ba, gaur egun hemen baldin bagaude ia egun urteren ostean, dalako jendeak ekarpena egina izan duela, edo ikusi duelako proiektu hau, proiektu honek funtzio bat betetzen ziola. Horrek, garamatza, garai aldako rauetan gu ere etengabe berpentsatzen aritzea zein den gure funtzio soziala, zer dan egin nahi deguna, zein izuzenduta eta zertarako ari gean horretan. Kontua da, gainera, garai aldako eta ero hauetan, politikoki eta ekonomikoki, itzegin da, badagoela, bestelako mundu baten alde lanean ari den jende asko eta asko, nola bait, kosta egite zaiona plano mediatikora iristea edo edabideek ezkutatu edo tapatu edo... Bueno, nola bait kostatzen zaiona bere eztabaidak edo bere kezkak maiganean jartzea eta gu geuk argia bezala eroso ikusten dugu gure burua jende horrekin lanean, jende horrekin nola bait parte sentitzen geralako eta hor uste dugu baurkitzen degula gure funtzioa. Azken finean, gure gaiak, gure baloreak direlako, duela urte batzuk ba, berrikusten gure ildo editoriala, denon artean, langile guztion artean berriro adostu genitun, ba, zein ikusten genitun argiak bere egin behar zitun baloreak, hoien artean zeuden ba, feminismoa, edo ekonomia soziala, bultzatzea, edo euskalgintza, mugimendu ekologista, eskubide zibil eta politikoak. Nola bait esan dezakegun, ertzean gelditzen ziren borrokak, ez? Eta esparruz esparru hor, pentsatzen badegu, zenbat jende ari den hauetako borroka bakoitzean lanean, guretzat oso pozgarria da, nola bait, inkluso fizikoki, aldizkari batean,
ertz hoietan lanean ari den jendeak elkarren berri izatea argiaren bitartez eta euskera nolabait transversal egiten ertzean lanean ari den jende guzti horrentzat, ez? Eta ordun horren kontzientzia eukita, ez dakagu inongo arazorik ez esateko hortik egiten degula kazetaritza, betaurreko hoietatik ikusten degula mundua eta hortik lanean jarraitu nahi degula, ez? Eta nolabait esateko boterearen edabideek edo egunerokoaren kontakizun bat egiten dute eta jende askorengan heltzen dira eta uste dugu ba justua dela herritarrek ere ukitzea beste narratiba batzuk, beste iturri batzuk, beste informazio batzuk egunerokoa interpretatzeko eta ulertzeko, ez? Azken finean, ba bueno, azken urteetan jasotzen ari geran feedbacka oso positiboa da eta ez arrokeriaz, baina bai arrotasunez, esan nahi dugu, ba, azken urteetan argian oso pozik gaudela, babesa haunditzen dijoalako eta arpidetzak igotzen doazelako, eta galdera moduan planteatu nahiko nuke, ea egongo ote diren, papera oinarri dakaten kazetaritza proiektu asko, arpidetzak irabazten doazenak galdu beharrean, eta orduan, pues, punto horretara iritsita, uste dugu, ba, iritsi gehala punto batera, nun beste salto bat eman behar dugun aurrera, oraindik babes gehiago lortzeko eta proiektua indartzeko. Bueno, Landerrak esan bezala, pixka jauzi bat ematia. Ez da gaur ideakin gatoz, ez gatoz ez kanpainaren edo proposamena hitzez hitz edo izena izenekin definitzera, baina bai behintzat idea azaltzera, ez da? Arpide denetatik argia jendera, euskara jendeari keinu otxo bat egin nahi izan dio honekin, ez da pixka sujetua norrete den, zakigu jendea den persona kolektiboa diren, baina gustatzen zitzaigun pixkate idea txu hau, ez da? Lehen Landerrak aipatu bezala kontutan hartu behar da, argiaren komunitateak batez be eta azken 100 urtetan, azkar esaten dela, naiz eta aro desberdinak izan dituen, arpidetzei, ez, aldizkariaren arpidetzei esker izan dela posible proiektua, komunikazio proiektua arpidedunen babesak eta ekarpen ekonomikoak eman duela, hori izan dela formula. Naiz eta interneten egiten dugun lana babesteko ere piztu ezazu argia sortu genuen, egia da oraindik jendartean edo badagoela pixkat aldizkaria dela, ez? Oine hori, ez direla bi ideak oso ondo josten da, ikusten genuen hor jauzi bat egin behar genuela. Ez zela inbeste aldizkariaren arpidetza izatea, pixka komunitatearen kide izateko arrazoia, baizik eta ekarpen ekonomiko edozein egiten duen pertsona proiektu komunikatiboaren alde horrek behar zuela, ez? Pixkat proiektuaren oinarria izan. Hau da, proposamen integral eta berritzaile bat planteatu behar genuela. Harreman modu berri bat proposatu behar genuela, edo hori zen pixkat gure bulkada. Baina galdera pila bat sortze zitzaizkigun honen inguruan, ez da? Nola erantzun, bakuntz bakoitzaren, bai izan norbanako edo kolektibo laguntza nahiei, eta irakurle bezala dituzten edo nahi dituzten beharrei, nola bilatu hortan oreka. Nola bermatu adibidez, euskarazko prentxaren presentzia baliabide gutxien dituen gune edo kolektiboetan. Nola egin adibidez, aldizkaria irakurtzeaz gozatzen duen kidaren egoera ekonomikoa aldatu arren berau jasotzeari ez usteko. Eta era berean nola eskaini, gehiago eman nahi duen horri ere gehiago emateko aukera. Bueno, egia esan, hau guztia harrian egiten dugu. Horrein dela urte askotatik egiten da, baina behar badez dugu horrela kontatu. Eta hor dago pixkat berrikuntza, ez da horti kontatu nahi dugula. Ez aniztasun guzti horrei erantzun nahi diogula. Galdera azkenean funtsean hause da, bai ez da proposamena hortara dator. Nola lortuko dugu proiektua babesteko, pres dagoen jende gehiago, argiara batzea, argiara gerturatzea, eta batez ere babes ekonomiko gehiago lortzea. Izen ziteken aukera bat, adibidez, internetetik edukiak istea, eta hori hortik finantziazio iturriak lortzea, baina oso argi eta garbi genuen argian, hori etzela gure bidea izango. Ez da, edukiak libre eta doan banatzea euskararen zatera errikintza badela, eta hortzan sakondu behar dugula. Eta beraz, nola finantzatu? Bueno ba, laizter argia ikusiko duen proposamenean, azteko kontzeptuan dago aldaketa, esan duguna. Arpidetzetatik argia jenderako jauzi bat, bai, komunitatea ardatz bihurtzera. Baina jende multzu hori ez du ez homogeneo,
ez uniforme bezala ikusten. Aldakorra eta anitza dela ulertzen dugu, bizimoduak ere aldakorrak eta anitzak direlako. Eta horregatik, argia izateko edo argiako komunitateko izateko aukera, aldakorrak edo anistasun horri aukerak zabaldu nahi dizkiogu. Orduan, eta proposamena laur-laur esplikatzeko, eta hor postitean horrelaxe jartzen dugulako, hemendik aurrera, eta hau da proposamenaren parte berritzaileena, ekarpen ekonomikoa egiten duen partikular edo kolektiboak aukeratu ahal izango du zer jaso nahi duen eta nola jaso nahi duen argia. Baina era berean, erabakiko du eta aukera izango du zer eman gure duen, zenbat eman gura duen ere erabakitzeko. Hau da, jendeak nahi eta ahal duen dirua eman ahal izango du argiaren alde eta ikusten duena jasotzeko aukera izango du. Bai, orduan beraz ekarpena ez da paperera lortzen, baizik eta proiektu komunikatiboa babestera, bai? Produktuen prezioen eta merkatuaren logika gainditu nahi dugu proposamen honekin, kideen batazbesteko ekarpena zenbatekoa den informazio hori helaraziz, jendeari eman nahi diogu erabakitzeko aukera eta burujabetza horretan sakontzeko eskubidea daukera. Egia da gaia tanteatu izan dugunean, bat baino gehiago eta argiazaleak asko direlako kezkatuta esan digutela, ez da? Gutxiago eman da berdina jaso daiteke, eta gu diogu, baietz, hori izan daitekela. Baina guk diogu, hori horrela izan da ere, aukera dagoela gehiago jartzeko, aukera duenak ere gehiago emateko. Eta oreka hori hor bilatu beharko dela, ez da? Komunitateari informazio ondo helaraziz, baina pixkat oreka horretarako gonbidapena ere luzatuz. Ziur pai gaude, datuak eta informazioa argi eta garbi emanda, gardentasunez, gure momentuko egoeraren berri emanez, gure erronkak partekatuz, eta parte hartzeko aukerak zabalduz, argiako komunitateari eta jendeari esker proiektua kolektiboki indartzeko gai izango garela. Hori da gure konpromisoa, eta seguru gaude, argiazaleek ere ondo erantzungo diotela enbido honi. Argi utzen nahi dugu ala ere, eta badezpada hemen arpidedun batzuk ikusten zaituzte delako, orain arteko arpidedun nahi berez etzaiela momentu zezer aldatuko. Ez behintzat, nahi espada. Baina, bueno, aldaketa egiterakoan, horra aldaketa egiteko aukera. Eta, bueno, bazkartze aldea, bide batez, abiatzea dugun prozesu hau ere baliatu nahi dugu, pixka gure komunitatea gehiago edo hobeto ezagutzeko ere bai, ez da? Horre ere bagenuelako beste erronka bat. Komunitatearen benetako neurria ezagutzea. Hau da, orain arte, etxe bat, helbide bat izan da, argiarekiko lotura horren informazioa, ez da? Edo ordaintzaile bat, edo etxe bat. Baina, konstiente gara, eta hemen bagaude, adibidez, bigarren belaunaldi edo hirugarren belaunaldiak argiako arpidunak direnak, aldizkari baten atzean pertsona bat baino gehiago daudela. Familia batean, ez, pertsona ugari daudela. Gainera zer gertatzen zaigun, ba, bueno, dugun arpidedun datuak edo informazioa kontutan hartzen baditugu, ba, ikusten dugu, gizon pila bat direla argiakoak, adinez oso helduak, eta horiek dira zerrendan ditugun personak, baina oso kostiente gara gaur egun eta pixkat, ez, azken urtetako bilagak argi erakusten digu, ba, argiaren jendeak eroz eta emakume gehiago garela, gazteagoa garela eta beste profil batzuk ere baditugula. Uste dugu hori ere ezagutza garrantzitsua dela. Eta are gehiago ere, argiako kide izateko moduak ugaritzea, ez da? Ba, izan gaitezkelako bai partikular, bai etxe bateko edo bai kolektibo bateko. Hori dugu erronka benetan, gure komunitatea ezagutzea. Bueno, funtsean guztionen atzean dagona da kolektiboa indartzen saiatu nahi degula. Orain arte askotan ulertzen da argiakoak gerala, argiako langileak, eta hortikan fokoa zabaldu nahi dugu eta ja planteatu nahi dugu argia gerala, argia babesten dugun komunidade guztia. Eta hola ulertzen badugu denok askoz indartsuago gerala, hor baliabide gutxienak dituena orekatu dezakegula gehien nahi duenakin edo ekarpen gehien egin nahi duenarekin baliatu dezakegula, eta adibidez, ba, mozal legearekin argiako kazetari bat ti suna jartzen badiote, ulertzen badugu hori komunidade guztiaren aurkako eraso bat dela, edo noizbait, instituzioetatik diru laguntzak edo jetxiko balizkigute, hori ez dela bakarrik aldizkari egiten degunon mobida bat, baizik eta denona dela, uste dugu horrek asko indartzen dula proiektua, ez? Funtsean, horrelako filosofia batekin mantendu dezakegulako urrengo urtetan ere inungo banko edo multinazional edo hauen interesik gabeko informazioa zabaltzen, horiek badazkate beste mila kanal eta ere interesgarria iruditzen zaigu horrelako edabide batzuk eukitzea.
aldi berean, pues, segitzen dugu eta konprometitzen gera, gure informazio guztia Creative Commons lizentziapean zabaltzera, eta bestelako proiektuak ere egitera, izan de, atzean gogoeta bat daukatenak, ez? Elikadura burujabetzaren aldeko diskursoak eta artikuluak egin ditzakegu, baina aldi berean praktikarako baratza bat nola montatuko liburu bat egitea euskeraz, ba, iruditzen zaigu estrategikoa izan daitekeela baita ere, olako mundu baten alde lanean ari den jendeak tresnak eukitzeko, edo beste adibide bat, errigintzako klabetatik baita ere, behin baino gehiagotan esan izan deguna, baina nazioartean Euskal Herriari buruzko informazio gehiena Madrid eta Parisetik abiatzen da, eta, pues, bueno, inungo instituzioaren diru laguntzarik edo ezer gabe, gu geuk erabaki genuen, eta hemen gaina daukagu itzulpenak egiten dituen laguna, ba, konprometitzen gera saiatzea, pues, gaur egun bi astean behin erreportaje bat inglesez jartzen dugu Euskal Herriari buruz kontatuaz dagona, eta, pues, bueno, noizbait, pues, helburua litzateke, ba, eguneroko albisteak eta bar ere lortzea inglesez jartzea, ez? Funtxean, ere, klabe honekin aldatzen du, argia jaso, eta baliabide ezagatik ordaindu ezin dutenak, ere, jasotzea, ez? Adibidez, ba, egoera, euskera egoera larrian dagoen ikastoletan, da, guk argia bidaltzea, edo etxetikan 100 kilometrotara dauden presoak arpide egitea, edo, bueno, nola bait, hasi gaitezkela ere horrelako planteamenduak indartzen. Eta laister mendeurrena datorkigu, 3 urte barru, eta ere, pues, bueno, buruan daukagu, argian dazkagun, fisikoan dazkagun milaka argazki, hor Euskal Herriaren historia jasotzen da nola bait, gehi aldizkari guztiak, digitalizatzea, Creative Commonsen jartzea, edo zeinek erabiltzea libre, eta funtsean uste dugu, olako gauzak esplikatu eta sustatzen baditugu, Euskal Herrian badagola komunidade indartxu eta aktibo bat, proiektua babesteko prest, ez? Bueno, eta pixka da borobiltzeko, eta hori ez, zelen esan da irriparrea garrantzitsua dela, eta horrexekin bukatuko dugu. Esatea, aurkezten dugun proposamen hau komunitate erronka bezala ulertzen dugula, baina are gehiago, belaunaldi erronka bat ere badela uste dugu, ez? Azken 40 urteotan asko aldatu dira bizi gaituzten egoerak, eta garai bakoitzean asmatu da momentuko tresna eta baliabidekin erronka hauei erantzuten. Eta oraingoan ere horrela izango dela uste dugu. Indartxu gaude, izenburuan aipatzen edo esaten zen bezala, jauzi bat egiteko prest, eta nolabait esateko biluztu eta elkar igurtzeko, eta, bueno, ez, ausartzeko prest. Argian landu eta aldarrikatzen ditugun, balioetan sinesten eta diharduten eragilei eta personei eskua luzatu nahi diegu. Momentua dela uste dugu, eta argiak gutxienez, beste belaunaldi bat merezi duela. Eskerrik asko. Nahi duzuena, galderarik edo egin nahi badio diezue, ontxe daukazute aukera. Ondo esplikatu ez zuzuek. Baskarrik asko.